Urbietako Ineskoentzako pasabide barrian gauz. Udalak azpiegitura hori berregiteko lanak amaitu ostean, funtsezko ibilbidea egin dugu Zubitik, Santanako aparkelekutik, igo gara eta Urbietara arte heldu gara. Obrak 577.609,80 euroko kostua izan dau, proiektuaren idazketa eta zuzendaritzan barne eta material erresistenteagoak zein jasangarriagoak izan ditu plataforma berri honek, aurre fabrikatu eta muntatu dana. Pasabideak 174 metro karratu baino apur bat gehiago dauzka eta jatorrizko L-formako trazari eusten deutxo, baino hobekuntza tekniko garrantzitsuak dauzka iraunkortasuna bermatzeko. Egitura barri hau hiriko eta kaltzaiduzko egurrez eraikita dago ia osorik, diseinuaren barruan babes larruazala dago, goiko estalgi batek eta alboko lamek osatua, eta eurigazko zein ezetasun gazko esposizioa murrizten dabe. Pasabide zarra igatzen lagundu eben faktoretako bat da. Gainera, zuraren erresistentzia naturala hobetzeko lan egindala adirazi dau Gernika Lumoko Udalak moltxoaren bizitza erabilgarria luzatzeko. Jarduera hori, segurtasun irizpidei erantzuteaz gan, uri ingurunea hobetzeko eta oinezkoen mugikortasuna sustateko estrategia zabalago baten parte dela adirazi dabe. Eskuartzeak aukera emoten dau inguruko kirol ekipamenduetarako bizilagunentzako eta erabiltzaileentzako funtsezko pasabide bat berrezartzeko. Oinezkoen joan etorri handiko puntu batean. Pasabidea barriro edegitzeak, bizilagunek espero eben obra bat iztea dakar eta uriko funtsezko bi guneren arteko lotura indartzen dau. Egitura barriak funtzionaltasuna, integrazio estetikoa eta jasangarritasuna uztartzen ditu horrela.